Egunon. Egunon kaixo, pasta entxalada dugu. Vale. Orduan, aparte, olatz, mesez, 2 kilo... Oso ondo. 250 arrautza eta gluten gabe. Ekoak. Vale, dena jana astuta. Vale. Eta gero pasta hutsa normala, Bai. eta pasta berezia baita aparte. Vale. Eta horientzako tomatea? Hori da. Bertuzu, bale. Bai, perola txiki bat, mesedez. Da, zenba kilo? 2 kilo baita. 2 kilo? Bai. Vale. Listo. Vale. Vale? Mi esker. Vale, agur. Ikastolan integrazioa, aniztasuna eta haur bakoitzaren garrantzia dira gure lanaren ardatza, baita jantokian ere. Horretarako, haur bakoitzaren berezitasun eta behar guztiak kontutan izaten ditugu. Intolerantziak, alergiak, bakoitzaren sinismenak, horiek denak zaintzen ditugu eta bakoitzaren garaperarekin batera ume bakoitzaren erritmoa, baita elikaduran errespetatzen ditugu. Pixkanakako eboluzioa bat bilatuz. Etxean bezala, ikaslea babestua, zaindua eta maitatua sentitzea da gure helburua. Bai haurrak, bai gurasoak lasai egon daitezen. Beraien seme edo alaba jantokian guztiz seguru edo lasai sentituko dela jakin dezaten. Zentzu horretan, jantokiko hezitzaileek lan handia egiten dute eta prestakuntza berezia jaso dute. Bestalde, familiek edozein zalantza edo kezka badute, nirekin hitz egiteko aukera ere badute. Ikastolan pertsonaren garapen orokorra oso barneratuta dugula esango nuke, eta zentzu horretan elikadura osasuntsu batean haztea eta heztea garrantzitsua da. Hemen ikastolan, ahal dugun neurrian elikagai desberdinak eskaintzen ditugu. Tekstura, koloreak, sukaldatzeko modu desberdinak, ale osokoak. Horiek guztiak ezagutzera ematen saiatzen gara. Gainera, sukaldea ikastolan bertan izan da kalitatezko produktuak erabiltzeko eta teknika osasuntsuak baliatzeko aukera dugu.